Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, labeko ordezkari den Imanol Salinasekin hitz egingo dugu. Baina hori baino lehenago beste edukiak ikusiko ditugu. Has gaitezen gaurko efemeridekin. 1032an Jingzong Txinako enperadorea jaio zen. Gainera, 1926ko otsailaren 16an Margot Frank, Anne Franken ahizpa zaharrena jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1980an Foronda aireportua inauguratu zuten Gasteizen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 2011an Santi Santamaria sukaldaria hil zen Singapurren. Ikusitzagun orain gaurko lerroburu nagusiak. Berrogeita hemeretzi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Lab sindikatuak San Juan de Dios ospitalean koronavirusaren aurkako txertaketa prozesua irregularra eta arbitrario izaten ari dela salatu du. Turismo zuzendaritzak 10 ikastaro antolatu ditu sektore gaitasun profesionalak hobetzeko udaberriko prestakuntza eskaintzaren esparruan. Euroeskualdeak mugaz gaindiko murrizketa mapa eguneratu du. Mugatik 30 kilometro baino gutxiagora bizitiren, Akitania berriko herritarrek 24 ordu baino gutxiagoko egonaldietarako ez dute itzuleran PCR froga aurkeztu behar. Nafarroak despopulazioari aurre egiteko gizarte berrikuntzako bere lehen 7 proiektuak aukeratu ditu. ELA sindikatuak osasunbideako pandemiaren aurretik zeuden egiturazko arazoentzat proposamenak aurkeztu ditu. Iruñeko udalak 983.000 euro inbertituko ditu haur eta lehen hezkuntzako 7 ikastetxe publikotan komunak eraberritzeko, leihoak aldatzeko eta espazio berriak egokitzeko. ELA sindikatuak M. Torresek negoziazioan duen fede txarra salatzen du, aldi baterako enplegua erregulatzeko espedientearen konsultaldiaren hasieran 88 persona kaleratu nahi dituelako. 2021ko Iruña musika ekintza asteazkenean abiatuko da eta haur eta familiei zuzendutako 4 kontzertu eta 2 jarduera programatu ditu otsailaren 27 bitarte. Euskara Aventura espedizioak uztailaren 1-tik 31ra Euskal Herria oinez eta euskaraz zeharkatzeko aukera ematen die 7 lurraldetako eta diasporako 120 gazteri. Otsailaren 26an estrenatuko da zinema aretoetan Non dago Mikel ahotsa.infok ekoiztutako dokumentala. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, haurrentzako maila neska arruntz bat besterik ez antzerkia egonen da arratsaldeko 6etan Berriozargo entzunaretoan 3 euroko sarrerarekin. Horretaz gain, ostegunean, Atzamarka kolektiboak eta Bapateko orkestrak poesia eta musika uztartuko dituzte komunetik ikuskizunean. Arratsaldeko 7:30 izanen da Kondestableko Zibiboxean, Garaikide 2021 jaialdiaren barruan. Jarduera honetan parte hartu ahal izateko, lehenagotik izena eman beharko da edozein Zibiboxetan online ala telefonoz. Bestalde, ostiralean, Jakin Mina hitzaldi zikloaren barne, musika korala musika baino gehiago da hitzaldia eskainiko du Igor Ijurrak arratsaldeko 5:30 Zibikanen. Ostiralean ere, baina arratsaldeko 6etan eta Berriozargo entzunaretoan, haurrentzako Asterix Jainkoen egoitza pelikula proiektatuko da euro bateko sarreraren truke. Ostiralarekin amaitzeko, arratsaldeko 7etan irakurle taldea elkartuko da Katakraken Josef Roten hiltzaile baten aitormena liburua saritzeko. Larunbatean, haurrentzako zinema egongo da arratsaldeko 5etan Atarrabiako kulturetxean. Asterix edabe magikoaren sekretua pelikula eskainiko dute, eta sarrerak euro bateko prezioa izanen du. Larunbatean ere, baina arratsaldeko 6etan, Kondestable jauregian eta 3 urtetik gorako haurrentzat ipuin kantariak ikuskizuna egongo da. Eta agendarekin bukatzeko, larunbatean ere, arratsaldeko 7etan, Ama Kuraia antzerki ikuskizuna egonen da Gaiarren eta Garaikide 2021 jaialdiaren barne. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak ikusten. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak erreserbako txertoak erabiltzen dituela da, Modernaren 5.900 dosi jasotzen ez dituelako.
Argazkiaren bidez, beste 1.300-entzako txanda iritsi dela iragartzen du. Bigarren mailako sanitarioak txertoa hartzen hasi baitira. Horretaz gain, ERZ-ek komunei ituna irekitzearen aldeko apustua egin duela aipatzen du, eta Junts per Katek independentistei bakarrik atxikitzearen alde egin duela. Gai aldatuz, gizarte berrikuntzako 7 plan despopulazioa arintzen saiatzen direla ere jasotzen du azalak. Baita Iruñeko 7 ikastetxetan inbertsioak egiteko €1.000.000 bideratu direla ere. Bestalde, Errepublikako lehen alkatesa hil egin zutela jakinarazten du. Kultura arloan, Judit Jauregi Euskadiko Orkestrarekin baluarten dagoela jasotzen du. Eta azkenik, kiroletan, Osasunak Budimir 8 milioiren truke fitxatzeko lehentasuna duela nabarmentzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak, datuak hobetu arren, Nafarroako alderdiak murrizketei eustearen alde daudela dio. Argazkiaren bidez aldiz, Oiokiko auzokideen artean beldurra nagusitzen dela azpimarratzen du. Bestalde, justiziak Ultzamako udala Bilduren erabaki batengatik €800.000 ordaintzera behartu duela jakinarazten du egunkari honek. Baita Iruñeak 7 ikastetxe publikotan ia €1.000.000 inbertituko duela ere. Horretaz gain, Katalunian ERZ-ek itun sezessionista bat bultzatu nahi duela nabarmentzen du. Eta azkenik, futbolean, Budimirren goleatze eraginkortasuna azpimarratzen du. Gara ikusten jarraituko dugu. Titularra ERZ-ek eta KUPek gobernu zabal baten alde egiten dutela da, komunekin eta Juntsekin. Argazkiaren bitartez, alarma egoeran desobedientziagatiko salaketak 10 aldiz biderkatzen direla jakinarazten du. Horretaz gain, Lakuak abeletxe egoitzako 54 herioetzatik COVID-ari 5 egotzi dizkiola aipatzen du. Eta azkenik, kiroletan, Egibarri, snowboard crosseko munduko txapeldunari eskaintzen dio harreta. Berria ikus dezagun. Titularrak ERZ eta Juntsen arteko lehen oztopoa nabarmentzen du. Kataluniako gobernua norekin osatu. Argazkian, inauteriak datorren urtean izan beharko direla jasotzen du. Gainera, Aldaialde eskolaren kasua aipatzen du. 5 urte baitara-matzate barrakoietan ikasten. Horretaz gain, COVID-19aren 3. olatua pixkanaka atzerantz egiten ari dela azpimarratzen du berriak. Eta gai aldatuz, iaz, Hego Euskal Herrian etxebizitza salmenta 17,2 jaitsi zela jasotzen du azalean. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroak 105 positibo tasatik behera 10. eguna egin duela da. Bestalde, Iruñean Sestaon izandako hilketa matxista salatu dutela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Eta amaitzeko, Euskadiko Orkestrak gaur baluarten enigmatikoa programa aurkeztuko duela aipatzen du. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, goizean eta eguerdian, zerua partez hodeituta egongo da, eta Ebro ibarrean eta hegoaldean behe-lainoa izango da. Arratsaldean hodeiak ugarituko dira, baina oroar ondorio handirik ez dute ekarriko. Tanta batzuk edo zaparrada bakan batzuk besterik ez ditugu espero. Haizeak hego mendebaldetik joko du zakar goizean, bereziki mendebaldean. Arratsaldean, kostaldean mendebaldera aldatuko du. Bolada gogor batzuekin kostaldean. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik izango, Ebro ibarrean izan ezik. Han, lainoa jasoko du eta horren ondorioz temperatura apur bat igo egingo da. Bihar, asteazkenean, hegoaldeko haizearekin jarraituko dugu. Eguna, hodei hondar dezenterekin hasiko dugu, baina garbitzera egingo du goizean. Eguerdi partean, giro argia izango dugu, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Gero, gauean, berriro ugarituko dira hodeiak. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da, eta temperatura apur bat igo egingo da. Barnealdeko baiara batzuetan, egun sentian, lainoa sortuko da. Kaixo. Kaixo. Pixka bat azaldu nahi dugu nondik datorren komun publikoen piztu dugun borroka hau, ez? Langileen lan baldintzak
mozten du pizka bat, bale? Ez que entzuten da hor, entzuten da dena, mikrofonoan entzuten da dena, ahots metalikoak, eta hori, ez daki... Baina nire mikroan? Hemen daukaguna. Osea, zuk entzuten duzu ongi? Bai. Bale. Jazta. Ez que entzuten da dena, retorno eta hori, eta metalikoa. Bale. Bari, pasaden ostiralean prentsaurreko bat deitu genuen, azaltzeko hemendik maiatzera bitarte eramango dugun kanpainatxoa, salaketa kanpaina bat, izan ere komun publikoetako langilea, garbitzaileak direnak, oso baldintza txarretan lan egiten dute. Kriston ordu pila bat sartzen dituzte, askotan edo gehienetan ez dute langile estatutua markatzen dituen atsedenaldia betetzen, behartutak daude txandak bikoiztera, 3 aste jarraian lan egitera, honekin batera berandu kobratzen dute, adibidez, gaur oraindik pasaren hilabeteko soldata ez dute kobratu, eta oso larria da, lan hitzarmenaren ez betetze bat da, oso larria dena, berez, nahiko esan barko litzakena, subkontrata hori eteteko, eta are larriago oraindikan udaletxe baten azpikontrata batetaz hitz egiten ari badugu, ez? Non udaletxea ardura zuzena dauka langile hauen lan baldintzetan. Orduan, hau ikusita, ja kokoteraino geunden, hau azken urteetan luzatzen ari den historia bat da, eta, nahikoa zela esan nahi genuen, eta honekin batera gainera, justo gertatu zen UGT-ko delegatua jubilatu egin zela, eta gu labek ordezkaritza izatera pasa genuen. Orduan, berandu denbora galdu gabe konzentrazio batera jo genuen udaletxe aurrean, langile hauen lan baldintzak salatzeko, eta justo koinziditu du baita ere pliego berriak, hurrengo 2 urtetarako pliegoak atera zirela, eta pliegoak salatu egin ditugu, gure ustez, Nafarroako azpikontraten legea betetzen ez zelako, ez? Orduan, pliegoak argitaratu zituzten, salatu egin ditugu, beraz, atzera bota dituzte, salaketa hau aztertzen duten bitartean, eta gu eraberean mobilizazioetara jotzen dugu, ez? Salatzeko langile hauen lan baldintzak, baina baita ere, pasaren abenduan konzentrazio bat egin genuela, kadena zergetik deitu gintuzten, elkarrizketa bat egin ziguten langileen baldintzen inguruan, eta gero alkateari deitu zioten. Eta izu alkate maila alkateari deitu zioten, begira ze baldintzetan daude langile hauek, eta maila zen diskutatu, oso argia izan zen, esan zuen, ezagutzen zuela langile hauen lan baldintzak, eta gainera, hortaz gainera, beraien apostua dela Iruñeko komun publikoak itxi eta komun automatikoak jartzea dela. Orduan, hau noski guk erantzun bat eman nahi izan diogu, bai lan baldintzengatik, baita ere, batez ere, lan postuen defentsagatik. Zergatik, komun publikoak ixtearena, esan nahi du, 30 langile inguru hauen lan postua galduko ziela, ez? Eta baita ere, guretzako oinarrizkoa den zerbitzu publiko bat etetearena izango zen. Eta horregatik deitu genuen prentsaurreko hori pasaren ostiralean, alde batetik ezagutzea emateko plegoak atzera bota ditugula, eta bestetik kanpaina hau SOS komunak abiatuko dugula hemendikan maiatzea bitarte. Orduan, konzentrazio prentsaurreko hontan baita ere, azaldu genuen pixka kanpainaren nondik norakoak, batez ere ekintza sindikalean oinarrituta egongo dela, zenbait ekimen sindikale egingo dira, eta gustatuko litzaigu, bideo bat ateako dugu, pixka bat azalduz langile hauen lana, balioan jartzen, ez? Eta hiriak ezagutu dezan, ze lan potoloa egiten dute, eta bukatuko genuke maiatzean
konzentrazio batekin, edo halako eskalera irten da, eta pixka bat nahi dugu baita ere, udaletxearen posizionamendua komun publiko hauetaz, eta langile hauen etorkizunaz, ez? Bueno, hori pixka bat bideoan gustatuko litzaiguke azaltzea, ze lan egiten duten, ez? Zati askotan igual pentsatzen dugu, begira da komun joaten zara, txisa egiten duzu, edo tal egiten duzu, eta basoaz, ez? Baina badaude bederatzi komun publiko, gero badagoz kalekoa baita ere, badaudela dutxak, badaudela arropa garbitzekoak eta holan, eta lan estua egiten dute Iruñerriko zerbitzu sozialekin batera, ez? Askotan, hor zerbitzu bat eskaintzen da, etxerik gabeko jendearentzat, edo gabezia berezia dituztenak, edo baita ere, askotan aldezarreko etxe asko, igual txikiak dira, eta ez dituzte dutxak, edo ez dute halako etxe zarratielako, edo bertan biziren biztanleak ez dituztelako diru iturri handiak, eta orduan komun publiko hauek, kriston zerbitzu garrantzitsua betetzen dute, eta esan duan bezala, zerbitzu sozialekin batera. Eta gero, gainontzeko komunetan baita ere, ez, langileak azaltzen digute, askotan, igual etortzen da jendea, pixka bat, mugikortasun mugatua daukana, eta batzutan gainean egiten dituzte beraien esto, eta laguntzen diegu, familia ditzen dugu, laguntzen dugu arropa aldatzen, halako gauzak, non, tratatzen zaituzte pertsona bat bezala, ez? Eta, esaten duzu, orain imaginatu hori gertatzen zaizula halako komun automatiko batean, ez? Ostiralen egin genuela prentsaurreko hau, eta bada, berez, eztabaida bizia pizten duen gauza bat, hor zeuden amona eta itunak, galdetu ziguten, eta beste, eta batzuk esaten zuten, ni sinatu nahi dut, non sinatu behar da, hau ezin daiteke izan, zehati, joango gara komunera eta automatikora, eta aterako gara dutxatutak, eta azkenean bada makina bat, eta zu igual sartzen zara, hori izten da, martxan jartzen da bakarrik ezakit. Gainera, oso adierazgarria da, pandemiatik onutza, martxotik onutza, komun automatikoak itxitak dira. Eta gaur egun itxitak daude. Buelta bat eman du niritik, Guadako komunak itxitak daude, Rotxarreakoak itxitak daude, Sarasate pasealekukoak itxitak daude, itxitak daude, pandemiengatik, eta egia da, martxoan taberna guztiak itxi zituztela eta holak, eta zabalik zeuden komun bakarrak ziren komun publiko, Iruñeko betiko komun publikoak, ez? Baina, bada halako ondare bat Iruñeko jende guztiena eta dena, ez? Eta bakarrik imaginatzea itxiko dituztela, ez? Eskuinaren ansia hori, ez? Betiko, zerbitzu publikoak itxi, automatizatu dena, ez? Eta kostea jeitsi, eta galtzen da, halako zerbitzu publiko garrantzitsu bat, ez? Gure iritzez. Gero gainera, sartu gaitezke zenbakitan baita ere, ez diogu hori iskin egiten, eta esan beharra dago, iazko datukin, komun automatikoak zabalik egon direnean, eta gaur egun inoiz baino komun automatiko gehiago daudela, oraindik ere, komun publikoak automatikoak, baina 10 aldiz gehiago bezero hartatzen dituztela. Orduan, zenbakietara erreparatuta baita ere, 10 aldiz biderkatzen dute automatikoak ematen duten zerbitzua. Ez dugu esaten ez dira egon behar komun automatikoak. Hori denek onartzen dugu, zehati publikoak badute ordutegi bat, eta ordutegi hori beteta izten dira, San Ferminetan daude egun 24 ordu zabalik, baina urtean zehar badute ordutegi bat, eta ordutegi hori izten denean, jo dezakezu komun automatikoetara, baina ezin da ordezkatu bata besteakin, zati, jarri beharko zenituzke, azteko jarri beharko zenituzke, 10 aldiz gehiago komun automatiko gehiago, publikoa baino, eta langile, azpikontrata honen langileek ematen duten zerbitzuak ezin da ordezkatu inongo automatikoarekin. Eta gero, pixka bat atzera begiratuta, esan beharra dago, orain dela urte desente ja, langile hauek langile publikoak zirela.
zerbitzu sozialen departamentuan sartuta barne zituztenak, eta langile publikoak zirenak, gero azpikontrata pribatu batera, ez, badakigu eskuina beti saiatzen dela privatizatzen zerbitzu publikoak, eta publikotik, pribatura eta pribatutik desagertzeraino, ez, automatizatzea eta lanpostuen suntxiketa, ez, da betiko mugimendu klasikoa, ez, eskuinaena. Esan beharra dago, hauek zerbitzu sozialetako langileak zirela, gu momentuz, bueno, esaten dugu, nahi dugu, langile hauen etorkizuna eta zerbitzu publikoaren etorkizunaren bermatze bat, ez? Eta baita ere, esan beharra dago, eztabaida hau piztuta egon dela udaletxean, baita ere, izan ere, orain dela hilabete batzuk, okerrez banago, PSN defendatu zuen ponentzia bat izan zela. Bertan, badago Navarra Sumako zinegotzi bat, aipatu zuela komunak itxi nahi zituztela eta automatizatu, beraz, mailak egin dituen adierazpenak dira linea berdinean doazenak, esan beharra dago, udaletxean zeuden oposizioko alderdi guztiak horren aurka aurkeztu direla, eta egia da kezka adierazi dutela honen inguruan, eta laguntzen ari dutela pixka bat horri buelta ematera, eta bueno, gu harremanetan jarri gara baita ere, eta datuak pasarizkigutela eta holan, eta bueno, hor kezka bat dagoela, eta gu baita ere somatu dugu kalean kezka hori badagoela, ez? Bai ostalaritzako langileak adierazi digutenak, noski, komun publiko hauek aldezarrean gizon laguntza ematen dute, udaran turismo eta bezero pila bat pasatzen dira bertatik, eta hori ezinezkoa izango zen taberna komunetara bideratzea, ezingo zen. Eta, bueno, hori, babes hori alde ezberdinetatik jasotzen dugu, eta nahi diogu Navarra Sumari ere, borroka hori, ez, kontra egitea prest gaudela, ez. Ildo horretatik, nondik ikusten dugu guk, etorkizun, komun publikoen etorkizuna, nolabait sendotzea eta adieraztea, bai, hemen geldituko dira, komun publiko, eta, bueno, esan beharra dago, komun publiko asko, bai, Gaztelu plazakoa, bai Sarasate, bai Gurutze plazakoa, ez dituztela betetzen mugikortasun, baldintza minimo batzuk, ez dago igogailuri, beraz, bezero asko, erabiltzaile asko ezin dira jaitsi eta ezin dira. Orduan bai ikusten dugu halako eta baita ere, eta konerakoa baita ere, ez dute. Orduan bai ikusten dugu halako obra beharrezko bat martxan jarrita eta halako inbertsio potolo bat eginda, igogailua jarrita eta berritzearekin, zati asko oso zaharkitutak gaude, hori berritzearekin, bai nolabait etorkizun baterako, etorkizun berme bat egongo litzateke. Orduan gu baita ere, udaletxera eraman nahi dugu inbertsio horren demanda, ez? Eta nola fabrika batzutan, askotan langileek eskatzen dute, inbertsio bat, makinaria, eta beste, gu kasu honetan eskatzen duguna da, etorkizuna bermatzeko, halako inbertsio bat, zerati hori guretzako izango zen, berme bat jakiteko epe motzean ez direla komun hauek itxiko, ez? Maia Kadena Serren esan zuen, beraiek pliegoak gauden bitartean ez dituztela itxiko, baina pliegoak urte baterako egiten dira, hortikan aurrera egiten dira prorroga batzuk, eta beraz, oso epe txiki batetaz hitz egiten ari gara, eta guk eskatzen duguna da inbertsioa. Beraz, hemendik maiatzea bitarte, ekintza sindikal ezberdinak egingo ditugu, eta maiatzean pliegoak adjudikazio berria publiko egingo zenean, hor bukatuko genuke kanpaina hau, ez? Alde batetik esan dugun bezala, lanpostu publikoen defentsan, etorkizunaren defentsan, eta baita ere, orain dagoen azpikontrata Pilar Moreno ez dugulako onartzen minutu bat gehiago jarraitzea lan-baldintza hauek. Bueno, orduan gauza asko ez, aldatzeko, ikusiko dugu. Bai, animatzen dugu jendartea borroka honetan murgiltzea baita ere, eta babesa ematera egingo diren deialdeekin.
Eta ikusiko dituzte, baina egin ditu kanpainatxo batzuk, pankarta batzuk jarri ditugu, propaganda banatu dugu, eta bueno, animatzen dugu jendea baita ere, eztabaida honetan, pixka bat parte hartzera, iritzi bat sortzea, eta alduten herrian laguntzera. Ikusiko dugu ez, zer gertatzen den, eta nola doan guztia. Oso, mila esker, Imanol. Bale, eskerrik asko. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Arangurenen, la evolución en clave de género erakusketa bizitatzeko aukera izanen da otsailaren 26 arte kulturetxean. Eduardo Saiz Alonso ilustratzaile zientifikoak egindako laminen bidez, erakusketa honek estereotipoak zalantzan jarri nahi ditu eta azken batean ikuslei erronka berriak planteatu. Gainera, Aranetxean, Mutiloako inauteriei buruzko erakusketa ere eskaintzen dute otsailaren 20 arte. Mutiloako inauterien historia kontatzen duen erakusketa hau bisitatzea libre da, baina lehenagotik sarrerak eskatu beharko dira aforoa dela eta. Eta larunbatean bestalde, bermikonpostontzia egiteko ikasteko tailerra egonen da Mutilban, goizteko 10:00 12:00. Tailerra erabilera anitzeko aretoan izanen da eta musutruk izanen da erroldatuentzat. Besteek 10 euro ordaindu beharko dituzte. Eta hori bai, lehenagotik guztiek eman beharko dute izena telefono bidez. Berriobeitiri dagokionez, Berriogoitiko eta Artikako haur eskolek otsailaren 24 eta 25 ate irekien eguna egingo dute, 5:00 7:00. Aurten, koronavirusak eragindako egoera dela eta ezinbestekoa izango da hitzordua eskatzea. Berriogoitiko haur eskolako jardunaldia otsailaren 24 izango da, eta Artikakoarena otsailaren 25. Horretaz gain, datozen hilabetetarako kultura agenda ere antolatu dute, eta online kontsulta daiteke. Berriozarren, gaur, maila neska arrunt bat besterik ez antzezlana eskainiko dute arratsaldeko 6:00 8 urtetik gorakoentzat. Sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Eta ostegunean, Amelin familientzako ikuskizuna izanen da arratsaldeko 6:00 ere eta 3 euroren truk. Bukatzeko, Iruñean udalak 993.000 euro inbertituko ditu haur eta lehen hezkuntzako 7 ikastetxe publikotan komunak eraberritzeko, leihoak aldatzeko eta espazio berriak egokitzeko. Lanak udan eginen dira San Francisco, San Juan de la Cadena, Sanduzelai, Hegoalde, Amaiur, Iturrama eta García Galdeano ikastetxeetan. Haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoetan obrak egiteko urtero egiten diren inbertsioetan ohiko den bezala, batez ere komunak eraberritu eta leihoak naiz arotzeriak aldatuko dira. Oraingo honetan, hezkuntza komunitatearendako guneak egokitzeko beste 2 proiektu espezifiko ere eginen dira. San Francisco eskolan gimnasio gisa egokituko da 2018an patioa estaltzeko egin ziren lanetan sortu zen volumen erabilgabea. Eta San Juan de la Cadenan beheko solairuan dagoen jantokia handitu eta beste ikasgela bat sortuko da lehenengo solairuan. Eta horretaz gain, Iruñean aurten berriz ere eginen da Iruña musika ekintzako zikloa, Kondestable Zibiboxean eta Iruñeko udalak antolatuta. Albeniz Fundazioak ere parte hartuko du zenbait kontzertutan. Asteazken honetatik otsailaren 27 bitarte, artista gazteen 4 kontzertu eta aurrei zein familiei zuzendutako 2 musika jarduera antolatu dira. Programatutako jarduera guztiek sarrera librea dute, aldez aurretik izena eman da telefonoz, Zibibox sarean edo webgunean. Zikloari asteazkenean emango zaio hasiera, 7:30 gitarra klasikoko kontzertu batekin. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, asteburuan baluarten izandako Peru eta Otsoa ikuskizunaren zatitxo batzekin utziko zaituztegu. Mila esker hori egoteagatik eta bihar arte.
ziragoelako. Baiongi etzan da eguzkipean, zer neren datu hautatu bitartean. Bai? Goserik dago ere, gure katua, entzun berriro. Klarinetean, horrengoa mesedez. Oso haserre da baitona, Eta instrumentua? Fagola bat, horrengoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.